Egun hauetan, ospatzen dira 2 urte hurren, alde batetik Frente Polisarioko sorrera, maiatzak 10ean, eta maiatzak 20ean Frente Polisarioko lehen ekintza militarra, orain dela 31 urte. Aurtengo ekitaldiak maiatzak 10ean hasiko dira, arratsaldeko 5etan, Bilabonako Malkar plazan, eta han Sahararen txokoa antolatuko da, jaima, tea eta ajena, tailerra, musika eta abar. Bertan, espero da ere, Frente Polisariok Euskal Erkidegoan duen idazkariaren hitzaldi bat. Eta gero gaueko 10 gure antzokian, Bilabonan ere, Sahara isiltasunaren ahotsak antzezlana antzeztuko du Kukuka Lasarte Oriako antzerki taldeak. Antzezlan honetan, modu oso didaktikoan erakutsiko du Mendebaldeko Sahararen historia. Gero, maiatzak 12an, arratsaldeko 7 aurrea, Tolosa Aranburu Jauregian inauguratuko da erakustaldi bat. Voces del Sahara, la resistencia frente al olvido, erakusketa. Hitzaldi bat egingo da, alde batetik Carlos Martin Beristain, Egoa Institutoko ordezkaria, eta Pako Etxeberria, Arantzadi Zintzi Elkarteko idazkaria. Maiatzak 16an, arratsaldeko 7 Tolosako Kulturetxean, erakusketa bat antolatuko da, Saharar herriaren historia, pixkat, argazkiren bidez eta ikusteko modua izango dugu. Maiatzak 20ean, arratsaldeko 7 Tolosako Triangulo plazan elkarteratze bat egingo da, Marroko Mendebaldeko Sahararetik at lemapean.